Eskerrik asko etorri izan denoi, bai kazetari, bai herritar, gazte nahi erabeko. Hemen gaude gaur, gure ustez, proiektu oso interesgarri bat aurkezteko asmoan, iruditzen zaigu proiektu hau berritzailea dela, baina usurbilen dauden beharrei erantzuteko oso proiektu egokiaren badala. Proiektua aipatu dut, baina esan beharra dago, proiektua baino gehiago gaur hemen aurkeztuko duguna prozesu bat izango dela, izan ere prozesu horren buruan, prozesu horren bukaeran iritsiko baigea denon artean proiektua izango den horri forma batera. Eta horretarako, hemen dago, ondo lagunduta, Ainhoa Retegi hemen aldamenean, Ainhoa da Iritik Art kooperatibako kidea, eta Iritikak kooperatibak gidatuko du prozesua guztia. Eta ni neu, gehienok erretarok ezagutzen dauzue, kazetari gehienok ere bai, baina behar bat izango da ezagutzen ez nagoena, Xabier Arregi, egungo usuru baka. Nire interbentzioan azalduko dut laburantzean nondik sortu da proposamen hau, pixka bat oinarriak edo motivazio nagusiak, eta ondorenean Ainhoak azalduko digu zehatzago hemendik aurreako prozesu horren nondik honakoak zen. Esan behar dago, ideia proposamen hau aukera batetik sortu dela, egin zuen hori jakiko duzue, hemen Ugartondoko inguru horretan, bada garapen urbanistiko bat, eta obrak hasteak dira. Eta garapen urbanistikoetan etxebizitzez gain, etxebizitzekin batera, udalak izango du ekipamendu bat. Beraz, ekipamendu publiko bat sortuko da hor. Eta gure artean, urtetan ibiligea, pentsatzen zer egin zitekeen ekipamendu horretan. Orduan, azterketa bat egin da, eta ikusi da, badirela gutxinez, bi behar oso garrantzitsu ekipamendu horrek asetu edo erantzun egoki bat eman ditzakela. Bate izango ditzake gaztei begirakoa. Nabarmena da, gaur egun gazteek zailtasun handiak dituztela emantzipaziorako. Herrian bertan ikusten dugu hori, eta herrian ez ezik guri buruan oso nabarmen ikusten da. Arrazoiak, batetik etxebizitza ereduen eta orokorrean salmenta prezioen edo alokairu prezioen neurria. Bestetik lan prekaritatea ere hor dago. Kontua da, arrazoi desberdinak direla medio, gazteek benetako zailtasuna dituztela gurasoen etxeetatik aldentzeko eta beren bizimodu jarri independenteari ekiteko. Batzuk, gainera, behartuta sentitzen dira kanpoan ikasi eta ingurura herrira gerturatzen direnean berriz guraso etxera joateko. Eta ikusten dugu hori nolabaiteko erantzun bat eman behar zaiola. Beraz hor, jokatzen dugu behar bat. Eta bestetik, eta kasu honetan populazioaren beste aldera joko dut, da. Esaten duen bestetik, edadekoen artean ere ikusten dugu ez direla gutxi bere etxean bizi bai, baina deseroso edo bizi direla. Zergatik? Askotan arrazoi sinpleengatik, adibidez, konpainia faltagatik. Edota, etxera iristeko, etxean mugitzeko, deseroso sentitzen direlako. Etxea haundi geratu du zaielako, edo bizerrakit herrigunetik kanpo bizi direlako. Beraz, hor ere bada, nolabaiteko utxune bat, gabezia bat, eta iruditzen zaigu edadeko jendeak askotan behar primario bat badula, eta da konpainia elkar bizitzaren beharra. Horra hor, bi kolektibo, bi behar desberdin, baina neurri batean iruditzen zaigu proposamen komunitario bat egin ezkero, bi beharriei erantzun bateratu bat emateko aurrera eduki dezakegula. Eta horixe da, gaur hemen aurkeztera goazen ideiaren beharria. Bi kolektiboiei era bateratuan erantzutea.
bi kolektibo horiei era bateratuan erantzuteak gainera, iruditzen zaigu badaukala beste alderdi garrantzitsu bat, eta da bi kolektibo horiek elkar hartuz, osatu, aberastu eta elkar elikaz egiten dutela. Gaztea batetik, edadekoa bestetik, horiek biak elkarren anparoan, elkarrekin jarri, eta hau ateratzen da. Eskutik eduta jarri, eta hau ateratzen zaigu. Beraz, ja, ez daukat azaldu beharrik zergatik deitu diogu txirikorda egitasun hori. Txirikorda, belaunaldi arteko etxebizitza komunitarioaren proiektua da. Eta helburua da, elkargune bizi bat sortzea non elkartasunaren, zaintzaren eta elkarbizitzaren balioak indartuko diren eta adin diferentetako jendeak hor gune erakargarri bat topatuko dute. Horixe da gure proiektuaren motivazioa, horixe da gure proiektuaren oinarria. Segurazko kazetariok egiko zertek pentsatzen, baina nolakoa da proiektu hori? Bueno, erantzunik ez daukagu. Zergatik, besteak beste proiektu honen linean dagoenako bidea bera. Hau da, iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela, ja, oraintzetik hasita, gaurtik hasita, hemen ditugunak, gazteen naiz adineko, elkarlanean jartzea proiektu horren definizioa. Kontua ez da proiektu egin bat aurkeztea, baizik eta gerora horko bizikide izango diren horiek elkarrekin proiektu horren definizioa lantzea. Eta bideak garrantzia du. Bidean, kolektibo horiek ahaldunduko dira eta erabakiko dute zer eta nola nahi duten bizi elkarrekin. Beraz, proiektu horiek definitu gabe dago, baina proiektuaren erlamina gaur hemen aurkeztera dagoaz. Horixe da, gure aldetik esatuko daukaguna, eta orain, orainoak, azalduko dugu, hemendik hasi eta proiektu horren diseinuan zer nolako egutegi bat, zer nolako dinamika sortuko da. Ainoa? Akain egunon, esan bezala, egoa naiz, eta Etikat kooperatiba bat nator. Orduan, pixkat, prozesua nola joango den azaltzen hasi horretik, iruditzen garrantzitsua dela pixkat, berrek esan du moduan, proiektuaren muinean dauden aspektu batzuk edo azaltzea, etxebizitza komunitaren ingurukoa. Orduan, Usurbileko kasu honetan, Usurbileko kasu hau, berritzaile bat izango da, bai, Europan lehenago eredu hau Espainian martxan. Europan badira urte asko horrelako ereduak martxan daudela, ondo funtzionatzen dutela gainera, baina egia da, Euskal Herrian oraindik pixkanaka iristen bada ere, oraindik ez daudela horrelako ereduak gaur egun funtzionatzen. Errenterian adibidez horrelako antzeko eredu bat oraintxe martxan jartzekotan daude, baina kasu horretan gazteentzako bakarrik, gazteentzako etxebizitza komunitarioa. Adineko pertsonentzako daude beste kooperatiba batzuk, horrelako ereduak sustatzen dituenak eta gaur egun martxan daudenak, baina gaur egun esan genezake Euskal Herrian belaunaldi arteko gazteak eta adineko pertsonak elkartzen dituen etxebizitza komunitariko proiekturik ez da dago. Garrantzitsu zaigu ez esatea, Usurbil horretan berritzailea izango dela, hori sustatzen. Orduan, zein izango dira alde proiektu prozesu honen gakoak. Alde batetik, eta esan duan bezala, norentzako izango dira. Proiektu honen sujetuak izango dira alde batetik gazteak eta adineko pertsonak. Gazteak, emantzipazio fase horretan, dituta, ez daukatena oraindik alkiler bateri aurre egiteko gaitasun ekonomikorik, eta zer esanik ez, etxebizitza bat erosteko.
Eta bestetik, adineko pertsonaen perfila edo litzateke, dependentziarik ez duten adineko pertsona. Oraindik autonomoak diren adineko pertsonentzat dago zuzenduta proiektu hau. Hori garrantzitsua da azpimarratzea. Bestetik, definituta dago ere non joango den etxebizitza komunitarioa. Etxebizitza komunitarioa joango da Ugartondoko eremuan, bertan etxebizitza urbanizazio berri bat eraiki behar da, eta horko lusai bat udalaren jabetzakoa da, eta bertan eraikiko da etxebizitza. Etxebizitza kopuruaren inguruan oraindik datu zehatzik ez badugu ere, estimazio bat egin da, eta hor ikusten da 16 etxebizitza inguru joan iratezkera bertan. Zer gehiago datu dezakegu. Izaera ere etxebizitzak aldez aurretik definituta duela esan dezakegu neurri batean. Izaera komunitario izango, izaera publiko komunitario, hau da, etxebizitza pribatuak izango dira bertan, non etxebizitza pribatuak erabiltzaileen beharretara egokituta egongo dira, baina hortaz gain egongo dira espazio komunak. Espazio komunaiek behar kolektiboei erantzungo diete eta belaunaldi arteko elkarbizitza sustatzeko helburuak izango dute. Orduan, prozesua hasi horretik horiek izango liratezke proiektuaren muinean, pixkatu norentzako den eta zeizaen. Eta gabegoa Usurbilgo udalarena izango du. Hortik aurrera, sortu zezkiguna azkenean dira, galdera asko eta erantzun gutxi. Eta hortarako beharrezko ikusi duguna da, herritarrak prozesutate hartzaile baten bitartez erabakiak hartzea. Oia, behin hau esan da, aurkeztuko dizuet, lehendik urrengo larunbatean hasi, eta 3 hilabetetan garatuko den prozesu parte hartzailea. 5 saio izango dira, bai saio bakoitzean gai ezberdin bat landuko da. Lehenengo saioan etxebizitzaren izaera orokorra izango da gaia, bigarrenean erabiltzailea eta saioa. Hirugarrenean espazioaren diseinuaren inguruan ibiliko gara lanean, laugarrenean bizikidetza izango da gaia eta azkeneko saio batean funtzionamendua. Saio guzti horiek larunbata goizez izango dira, hemen Potxonean bertan goizeko 10:00 eta gutxi gora bera hor ikusten da 2 minutuko iraupena edukitzea. Orduan, lehen esan dudana, galdera asko dituen eta erantzun gutxi beharrezkoa animatzen zaituztegu prozesu horretan parte hartzera eta guztion artean txirikorra etxebizitza komunitario hori bat sortu aldu. Eta ez dakiten... Nik gehitu garbi dago, dimensioagatik eta proiektu honek behar batzuk die, baina bestalde garbi dago esperientzia pilotu modu planteatzen dela, eta ikuste hor bide bat urratzera goaz, bide horren lehenengo urrats buruan ikusten da hau, eta txirikordak emaitza eta ditugun espektatibei ondo erantzuten badie, ikuste hemen irikitzen da aurrera bat etorkizunari begira. Txirikordak bere hortan ez noski ez gazten behar guzti eta ez erradeko behar guzti. Bai ordea, irekiko dula eredu bat eta eredu horrek arrakasta edo onartzen maila handia bat badu, zalantzarik gabe etorkizunerako aurrera bat ez horrean. Oso garrantzitsua da lehenengo esperientzia aberasgarri izatea, denok ikastea, horrek emango dugu aukera etorkizunean ere beste eredu alternatibo batzuk martxan jartzen. Eta nik baita ere aprobetxatu duke saio hau eskertzeko
Nire ustez oso adierazgarria da gaurko prentsaurrekoan daukagun publikoa. Nik uste proposamen honen berri kontrastea egin izan dugunean beste kolektiboekin segituan antzeman dugu harrera eta interes handia piztu duela, eta nik uste gaurko hemengo argazki honek, hemengo egoera honek ikusten dugun honek, gixe ikusten duela izuzen ere. Kolektiboek interesak dute, eta hori baino abiapuntu hoberik ez da. Parte hartzeko prozesu honek jadanik esan genezake interesa piztu duela, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela, azken buru iristen ganean benetan gauza interesgarri bat iristen. Beraz, eskerrik asko. Gaberari hori zuen.